Kaixo, atilari! Bueno, 10 urte. Azkar esaten da, 10 urte ezkeanak danak egon irratian, baina behintzat gure nagusi Johar bai. 10 urte ilusioz, gogoz, energiaz, postasunez, eta 10 urte zuen ondoan, zuen etxeetan edo zuen inguruan, altaboza daun edo aurikularra daun toki horretan, 10 urte konpainia iten eta noski, zuek baita guri konpainia iten. Lehenik eta behin zorionak denoi 10 urte bitu zer esaten dugun, 10 urte zorionak ekipo guztiari ze gaur egun proiektu bat aurrera eramatea ez da bat ere erresa eta 10 urtetan eta azten juteak asko esaten du. Bueno, nik azkeneko 2-3 urte hauetan egon ahal izan dut Ataun irratian, niretzat plazer hutsa izan da, bitumen daukagun esaldia izan eta eman vitamina asko ematen dezue, oso garrantzitsua gizarte honetan gaur egun. Pandemia aurretik hasi ginen, pandemia karrapatu gintuen, eta pandemia ostean jarraitu dugu, eta zuek jarraitzen dezue. Aldapa gora eta aldapa bera asko egon diela, baino 10 urte benetan oparok izan diela. Eta, bueno, dana zuei esker izan da, bideo ikusten aizteaten guztiri esker, egunero horre ontzeatelako, eta baita irratiko lankide bakoitzei, kolaboratzaile bakoitzei esker baitare, azken baten, behaieke ikeragarrizko lana induelako, irratin proiektu hau aurre atera izateko, eta behaieke eskerrak mezi dituztela esango nuke banan. Ze benetan eindako lan guztie izugarrizkoa izan da. Haupa, ja jakingo zen bezala Ataun irratiak 10 urte egin ditu, martxoak 15 orduan batetik zorionak irratigi, eta bestetik, aprobetxako eta arte txiki hau eskerrak emateko irratigi, ze jakingo zen bezala irratien gauza asko bi ikusten dienak, baina momentik askoz bi ikusten ez dienak. Eta ez da egit, ze ondo pasatzen neun, zenbat parre, zenbat kotio, zenbat historiaren horratzetik. Orduan, beste ipe esperetela beste hainbat urte izatea, bertan egotea ikusteko eta bizitzeko, eta beste ipe zorionak, eta Johar zuri muixo bat. Kaixo, zorionak Ataun irratiari 10 urterunan betetzen duelako, así que zorionak lan talde guztiari, haupa Ataun irratia. Eskerrik asko, Johar, eskerrik asko Ataun irratia, eskerrik asko Ataun irratiko kazetari, izlari, kolaboratzaile guztiri, mila esker. Eta eskerrik asko noski zuri entzule, mila esker Ataun irratia entzutegatik. Hemen txizango gaituzu, espero dut beste 10 urte, 20 urte, 30 urte, eta nahi gaituzu, badakizu, sakatu, entzun, eta gurekin disfrutatu. Hoxe, mila esker, eta beste 10 urte betetzea. Muixo handi bat, aio! Zorionak Ataun irratia 10 urte puska. Baina espero dut hau lehenengo 10. urte hurrena izatea, zatik 20. eta 30. behintzat aiauko diela. Zegoentik milaka kontutako medio dauzkeu kontatzeko. Beraz hemendik, nire partetik, zorionik beronak talde guzti, lan talde guzti, eta nire lankide guzti. Muixo handi bat. Eta hoendik eskerrak eman nahi dizkiet, behaiei noski, egunero, behaien ilusio politi horrekin aurrea jarraitzeko aukera hau aprobetxatzeagatik. Ze egi esan proiektu honekiko duen ilusioak nahi beste ilusio berezi bat iten dit, ikustea zenolako postasunekin eta egiten dituzten behaien ekarpen guztik. Eta, zueke sumatzea gure esfortzu guzti horren atzen zaretela, esango nuke beste horren beste eskertzekoa dela. Zorionak Ataun irratiko guztiei, muixu erraldoi bat, zuen 50. urte hurrena delako, eta espero dezagun elkarrekin konexioan jarraitzea. Muixu erraldoi bat, lehitzatik, eneritz dietista. Aio!
Benetan, Euskal Herrian horrelako egitasmoak behar ditugu, ahotsa jartzea bai, Euskal Herrian dauden behar desberdinei, pertsonan beharrei, musikari, kulturari, mila gauzei, eskerrik asko niri bizitzari eta gure barneari ahotsa jartzen uzteagatik, askotan asko kostatu den gauza bada, eta Ataun Irratia hortarako, punta-puntakoa izan da, aposto handia egin zulako, eta nik uste eta asmatu dezuela, eskerrik asko zuen artean egoten uzteagatik, Ataun Irratia jarrai dezala beste 10 urte gutxienez goraka horretan, Euskal Herritarroi, ataunarrei, gehien bat ahots hori eta soinu hori jartzen. Así que eskerrik asko, jarraitu hortan Euskal Herrian eta bai bizitzan ere, horrelako egitasmo asko zera gehiago behar ditugulako, sorkuntza delako, gure bidea sorkuntza eta zaintza. Eta Ataun Irratiak hori egiten du, sortu eta zaindu. Así que beste 10 urte, eskerrik asko, zorionak! Eta orain bai, iritsi da momentue. Egi esan 10 urte hauetan bidelagun ezin hobea eukideu txoko guztitan, gu eongean txoko guztitan, ikeragarrizko bidelagune izan dagutzako, guri aurpegie jarri diuna, hain zuzene, hemen goikalde, ez dakitze aldetan, baina hor goikalden ikusten dezuen ikurroi izan dugu gukin, gure bidelagun ikurroixen bea, izan dalako, esango nuke hor goran daula. Bidelagun izan dugu gukin, ikurroixen bea, baino momentue iruditu zaigu, 10 urte hauen osten, ikur horrek itxura aldaketa bat behartzola. Beraz, hoxe, ikur aldaketakin gatoz, 10 urte hauek ikur horrekin igarosten, guri baitare, eraldaketatxo bat ematea tokatzen zaiulako, beraz, ikur berrikin gatoz. Eraldatzeko prest, gu bai. Hau da gure ikur berria. Erakuts dezagun ikur berria.